Arotzaren ipuina. Bazen behin lan asko egiten zuen arotz bat. Egun guztia pasatzen zuen bere zurgindegian altzari zoragarriak eraikitzen. Horretarako, lan tresna pilo bat erabiltzen zituen, eta guztiekin zen trebea. Halako egun batean, oso berandu zela, tresna guztiak mahai gainean txukun jarri eta etxera joan zen deskantsatzera. Eta zurgindegia erabat hutsik zegoenean, bat-batean, tresnak mugitzen hasi ziren, eta poliki-poliki elkartzen joan ziren bilera bat egiteko. Guztien artean, Maioa zen nagusi, eta horregatik hasi zen bere hizketan. Dakizun bezala, oraindik ez dugu erabaki nor izango den gure artean nagusia, eta agintzen duena. Nik uste dut ni izan beharko nuela. Ez dut uste oso aproposa zarenik. Zarata handia egiten duzu eta nik torlojua izanik askoz ere aproposagoa naizela uste dut, ezta? Zu ere. Nola izango zara zu gure nagusi? Beti buelta eta bueltaka zaude eta erabaki bat hartzeko beti 1000 buelta ematen dituzu. Ni Lixa naiz eta nire lana oso garrantzitsua denez, nik uste dut ni izan beharko nintzela. Lixa nagusi! Ezinezkoa, zu ez! Ni zu nagusia izatearen kontra nago. Zu oso zakarra zara eta beti gure aurka ikusten ari zara. Nik uste dut metroa naizenez eta oso zehatza gainera. Ni izan beharko nintzatekela. Zu ez! Bat-batean, zurgendiko ateak zabaldu ziren eta arotza sartu zen. Tresnen eztabaida entzutean, harriturik geratu zen. Ez dut ulertzen zergatik haserretu zareten. Denak zarete baliagarriak eta ezinbestekoak nire lanerako. Maioari esker gauzak elkartzen ditut. Torlojuari esker gauzak erabat elkarturik geratzen dira. Gizak berriz ertz guztiak leuntzen ditu. Eta metroari esker gauza guztiak primeran bat etortzen dira. Arotza berriz joan zenean, lan tresna guztiak konturatu ziren arotzak arrazoia zuela. Guztiak ziren garrantzitsuak. Eta guztiek elkarrekin lan egin ezkero, altzairu zoragarriak eraiki zitzaketen. Beraz, guztiak gara garrantzitsuak. Eta elkarrekin lan eginez, oso urrutira iritsi gaitezke.